Aurten 5 egunetan zabaldu dugu hautsenea, iaz baino egun bat gehiago izan da. 85 aurkezpen izan dira guztira, 350 sortzailetik gora, eta nabarmena, zenbat gai, zenbat genero, zenbat estilo, eta zenbat esku diferentek ari diren gaur egun Euskal Herrian sortzen, ezta? Entzun ditugu musika talde berrien proposamenak, idazleen lehenengo liburuak, entzun ditugu urteetan euskaraz idazten eta musika egiten ari direnak, maila berean, bata bestearen atzetik, ordu erdiro, eta balorazioa itzela izan da aurten ere. Iaz ere komentatzen genuen, guk uste dugu eskaini ezkero erantzun egiten duela zaleak, badagoela euskal musikariak eta idazleak entzun eta irakurriko dituen publikoa, eta gure ustez behintzat argi geratzen dena da, plazak eman ezkero idazleei eta musikariei badagoela nork bete plaza horiek, eta guretzat oso aberazgarria eta ia ezinbestekoa, esan daigun izango litzateke urtean zehar ere ahotsenea txikiak egotea euskarazko kulturarentzat, musikarentzat, literaturarentzat, ikus-entzunezkoentzat, antzerkiarentzat eta kultura adierazpide guztientzat, badago jentea sortzen etengabe Euskal Herrian, eta badago nork entzun, nork irakurri eta nork osatu euskal kulturaz. Bai, topaguneatik oso balorazio positiboa egiten dugu, izan ere aurten azokan martxan jarri diren 3 gune berri etako bat hau irudienean Gerediaga eta Topagune arteko lankidetzaren emaitza da. Eta posi gaudez, plaza eman zaie ikusentzunezkoei eta horiekin batera sortzailei. Gune bat sortu dugu, ikusentzuleek, sortzaileek eta gugeu eragile garen aldetik eta iritzia trukatzeko eta orokorrean zabalkundea eta sustapena egin dugu ikusentzunezkoena, euskaraz egindako ikusentzunezkoena, eta pentsatzen dugu, hauxe dela bidia, Durangoko liburu eta diska azoka euskal kulturaren plaza dala berez, eta zentzu horretan pozarren gauz aurten abiatutako bide barri espada ere bide honekin, eta gu geu bide horretan bidaide izatearekin oso posi gauz. Lehenengoz eta behin azaldu egin beharko dugu zer den EAZE. EAZE izatez da Euskal Herriko Antzerkizale elkartea. Euskal Herriko Antzerkizale edo beti euskal antzerkiaz, ari gara euskaraz egiten den antzerkiaz. Hor dugu helburua eta erronka, zer egin gure antzerkiarekin, nola bultzatu, nola hurbildu jendea, nola heldu antzoki guztietara, eta alegin horretan aurten eduki dugun suertea izan da, Gerediagaren eskutik eta San Agustin antzokiaren eskutik, azokaren inguruan gure eszenatokitxoa montatzea, eraikitzea. Eta, egin ditugu prestatutako ekintza guztiak 3 adarretan antolatuak izan dira. Lehenengoa izan da iraganera begira, orduan irakurketa dramatizatu bat egin genuen astelehenean, zeinetan pasaden mendearen hasierako idazleen lanak irakurri genituen, Eusebio Gerediaga Lekeitzarra eta Maria Dolores Agirreren testuak irakurri genituen, oso ekintza polita atera zen, partaideak oso gustora geratu ziren, balorazioa zalantzarik gabe gustokoa. Bigarrena, asteartean egin genuena izan zen, antzerki maratoi bat, Euskal Antzerkia, gaztea, Euskal Antzerki gaztearen erakusketa bat zen, 4 talde etorri ziren, talde bakoitzak ordu laurdeneko lagin bat egin zuen, bere lanaren lagin bat, guk egun horretan konforme egongo ginateke, erakusketa hori egitearekin eta 50 bat pertsona edo ikusle izatearekin, 100 piku izan ziren, antzokia jantzi egin zen jendez,
arreta handiz jarraitu egin zuten erakutsitako guztia, egindako guztia, eta jende guztia oso gustora atera zen. Beraz, hor ere nahiko gustora eta nahiko positiboki baloratu egin behar dugu. Eta atzo egin genuen azken emanaldia, hasieraban bi zatitan zegoen, lehenengo zatia izan zen mahai inguru bat, Euskal Antzerkiari buruz hitz egiteko eta Galiziar Antzerkiari buruz. Hizkuntza gutxituetan edo minorizatu horietan antzerkiak duen presentzia. Hor ere, jendez jantzita egon zen, debatea eztabaida oso sakona, publiko moduan ere entzuleak, etorri ziren entzuleek eta parte hartu zuten, eta izan genuen ordubete terdiko tarte hori labur samar geratu egin zitzaigun. Beraz, hor ere gustora eta berriro ere errepikatzeko gogoarekin. Eta ja, amaiera bezala, Deja Vu taldeak gure bide galduak antzeslana antzestu egin zuen, eta antzespen honetan oso jende asko etorri zen, oso emanaldi polita da, ikusgarria, gonbidapena zabaltzeko modukoa jende guztia enteratzen danean gure bide galduak antzeslana nunbait dagoela, joateko ikustera. Jende asko etorri zen, denak oso gustora, hemen gaude orain gure estan honetan, liburu batzu saldu egin dira, badakigu antzerkia ez dela gehien irakurtzen den generoa, baina aurten ere harritu egin gara, ez? Ez dakit irakurtzeko ala ez, baina jendeak ikusi, interesatu egin da eta ale batzu erosi ere. Orduan, valorazio honekin, datorren urtera begira eta hurrengo urtetara begira, gogotsu gaude antzerkiaren presentzia azoka honetan edo kultur plaza honetan edatzeko. Espazio fisiko konkretu bat ere ez genuen eman da berton egin genuen azkenean, areto nagusian. Ikusiko dugu datorren urteari begira, hausnarketen ondorio ez da, zer irtengo duen, baina oso gustura. Positiboa, lehen egunean aurkezpen formatua planteatu genuen, nola egun bai teknologia berriak eta bai kultura nola uztar ditzakegun, hasi aplikatibo batetik, kulturize bezalako aplikatibo batetik, kultura agenda momentu ero mobilan eduki dezakezula zure geoko kapenaren ondorioz. Zein Ander Lepus egin nuen ipuin kontalari improvisatua, ipuin kontaketa bat, publikoarekin interakzioa bultzatzen zuena, eta oso esperientzia polita zela. Eta gero beste hainbat aurkezpen izan genuten baita ere. Gero bigarren egunean Euskarazko Wikipediaren 10. urteurrena ospatzeko tailer bat antolatu genuen, Wikipedia maratoi bat, pare bat tailer, mahai inguruak eta bar, eta oso valorazio positiboa. Jendearen aldetik ere erantzuna bikaina izan da, eta interes handia piztu dute ez, horrek animatu egiten gaitu hurrengo urteari begira bide honetan jarraitzeko. Haur literatura aretotik oso valorazio positiboa egiten dugu oingo egunetan azokan aretuek aukin dauen harrera gaitik. Azkenien ume asko hurbildu diez aretora bertara, egunero beteta aukin dugu bai ekintzaz eta bai liburuek eta bertan aukin jazua irakurteko. Eta bataz besteko 40 umetik gora egon di egunero, ekintzetan eta ikuskizunetan, eta ekintza aipagarrienak edo momentu batzutan 150 umera beldu gara, aretuek abidu ezinik egon da jentez, pirritz eta porrotza aukin dugu zelako bebai, eta beste ikuskizun, aurkezpenak, zine emanaldiak, eta hainbat ekintza auki dugu zelako, ez? Gu oso pozik gauz aukin dugun harrera horregaitik, eta bertan helburuek lortu diezelako, ez? Azkenien gurasuek eta umiek alkarraz lortu dugu parte hartzie gune honetan, eta gero aparte inde izan tailerretan bebai, transmisioan lantzia izen da aurtengo helburu nagusia planteatu dugune, eta zati handi baten lortu dugule esan lehike, orduan oso pozik, eta hori.